Bideo honetan aztertuko dugu egoera iraunkorrak eta ez iraunkorrak zer diren, zer esan nahi duten. Aurreko bideoan ikusi genuen bezala, edozein uhin funtzio bat, Schrödingeren ekuazioa betetzen duen edozein uhin funtzio bat, Hamilton-Darren autofuntzioen kombinazio lineala bezala jar genezaken. Hau da, Cn, bider, Psi n hauek dira Hamilton-Darren autofuntzioak, bakarrik x-en menpean ditugunak, eta hori da, indartzeko hori bakarrik jartzen duten mentxe x-eiko menpekotasuna, bider eber minus i eber n zati h barra bider t. Eta eber n da autofuntzio hauei dagozkien autobalioak. Hau da, orokorrean edozein uhin funtzio batek duen adierazpena. Hori, zer dira egoera iraunkorrak? Zeintzu dira egoera iraunkor horiek? Hementxe agertzen den kombinazio lineal horietatik bakarrik Hamilton-Darren autofuntzioen ekarpen bat bakarra izan ezkero, hori dugu egoera iraunkorra, batzutan ere egoera geldikorra, edo zuzenean Hamilton-Darren autofuntzio bezala izendatzen dana. Hau da, egoera iraunkorren adierazpen bat, jarriko dut azpi duguna, adierazteko egoera iraunkorren esangura daukagula, daukagu batukari horretatik bakarrik Hamilton-Darren autofuntzioetariko bat. Non esponentzia honekin bere ekarpen denborala adierazten duen. Zergatik deitzen da egoera iraunkorra? Horrela ditzen dugu, zeren eta bere honi dagokion dentsitate probabilitatea, hau da bere moduluaren karratua, egiten badugu honen moduluaren karratua, bakarrik geratzen zaigun ekarpena honena dugu. Ze esponentziala bere konplexu konjugatuarekin biderkatzerakoan bat geratzen zaigulako. Beraz, hau honen berdina dugu. Hau da, denboraren independentea dugu. Beraz, dentsitate probabilitatea da denboraren independentea, eta zentzu horretan, egoera hause, egoera iraunkorra deitzen dugu. Beraz, hauek dira egoera iraunkorrak. Eta zeintzuk dira egoera ez iraunkorrak? Beraz, daukagu hemen, aztertu nahi dugun besteak, dira egoera ez iraunkorrak. Beste egoerak. Egoera ez iraunkor horiek dira beste edozein egoera bat. Non bat baino gehiago, Hamilton-Darren autofuntzioen ekarpen bat baino gehiago sartzen den. Beraz, orokorrean, batukari honetan, ekarpen bat baino gehiago dugu. Beraz, orokorrean, hau izango litzateke bere adierazpen orokorra. Zergatik deitzen da ez iraunkorra? Argi dago, bere dentsitate probabilitatea denboraren menpekoa dugulako. Hau da, bere dentsitate probabilitatea kalkulatzen badugu, kasu honetan deituko diogu E azpi EI bezala izendatuko dugu, egoera hori ez iraunkorra dugulako, beraz dentsitate probabilitatea ere. Beraz, honen dentsitate probabilitatea aztertzen badugu, hau izango dugu, uhin funtzioaren konplexu konjugatua, beraz, hau, bider, batukaria kasuetan beste izen batekin, indizea, batukarien indizea beste izen bat emango diogu, M,
psi m eber minus i m zati h barra bider t. Beraz, dentsitate probabilitatea aztertzeko biderkak eta hauxe aztertu beharko genukeen, eta hori egiten badugu, batukari honetan, geratzen zaigu, dana batukari baten menpean jartzen badugu, daukagu danak Cn komplexu konjukatua, bider Cm, psi n-ren komplexu konjukatua. Bueno, hementxe psi n komplexu konjukatua eta psi jartzen dugu. Printzipioz beti aukeratu dezakegu errealak direnak, baina orokorra egiteko jartzen dugu psi n-ren komplexu konjukatua, bider psi m, eta bi ekarpen hauek esponentzial batetan jarriko dugu. Hau aldere beste daukagu. Beraz, hause dugu. Eta, azpimarragarria dugu ondorengoa. Bi hauen arteko sepatutan nahazten dugulako. Bi hauen arteko biderkaketa, soilik biderkaketa bakarrik badugu, hau ez da 0. Hauen arteko biderkadura eskalarra, ortogonalak direlako, hau bai dala 0. Beraz, honen integrala egiten badugu, nek bai emango digula 0. Ortogonalak direlako, baina bestela, integrala gabe, integrala ez badu egiten, bakarrik beraien arteko biderkadura badugu, hau ez dugu 0. Hori dela eta orduan, agertzen zaizkigu, termino gurutzatuak agertzen zaizkigu, eta hori dela eta orduan beti izango dugu mentxe, ekarpen denborala. Eta horrek egiten du, bere dentsitate probabilitatea denboraren menpekoa izatea, eta horregatik horti dator bere ez iraunkorren izena.